Jokin enipuia kontatuko izuet. Bat! Jokin, 17 urteko legazpiar bat zen. Bere gurasoekin bizi izan eta baita arreba bat zeukan. Maialen izenekoa bera baino pixka bat gaztegoa. Martxoko asteburu batean, bere gurasok eta Maialenek erabaki zuten Laredon zeukaten etxera joango zirela, asteburua pasatzea, baina Jokinek erabaki zuen bera hemen geratuko zala. Bere lagunekin egoteko eta hola. Eta giroa nahiko aldrebestuta zegoen kalean, Txinatik etorritako virus baten erruz. Telebistan beste konturik etzeon, oso arriskutsua zala, bazetorrela onuntz, neurriak hartu beharko zituztela. Eta justo asteburu hortan, agintariak telebistatik irten, eta esan zuten inor ezintzala kalera irten. Hemen ez da. Hemen ez da. Eta ze pasatu zen Jokinen familiakin? Laredon geratu zirela harrapatuta, baina Jokin ez, Jokin etxean. Segituan deitu zion bere amak. Ai, Jokin, ez ikarela etxera joan, bakar-bakarik egon beharko duzu. Ta Jokinek esan zion, lasai, ama, ez da zer pasatzen, egongo naiz, zu lasai. Urrengo 4-5 egunak Jokinek pasazitun, PlayStationera jolastu, 4-5 ordu, telebista ikusi, WhatsAppetik ibil. Bai, naizun guztia egiten. Bere erara. Bakarrik egon. Ta inorek ez zion esaten zen. Inorek ez zion esaten zer egin barra zeuken, naizun egiten zen. Gustora zegoen Jokin, baina hau baten ikusizun mobila geratu zala bateria gabe. Eta orduan esan zuen, kargatu egin beharko, kargadore hartu zuen, eta juntzan telebistan azpian zeukaten nola entxufatzeko toki bat, eta handan entxufatzen zuten, eta trak, kargadorea sartu zuen. Eta kargadorea sartu zuen, pim, pam, pam, pam! Pam! Estanda handi bat, mobilak estanda egin. Eta estanda hortan, telebista, PlayStation, etxeko telefonoa, ordenagailua eta mobila, danak izurratuta. Puskauta. Dana puskauta. Ezan izerrepizten, haze sustua eramantzun Jokinek. Korrika baten, lehiora guntzan, lehioa zabaldu, patioko lehioa eta bere bizilagunari ditu zion. Nekane, nekane, ez dakizu ze pasazaiten. Kontatu egin zion, ba, auta, auta. Ai, ama, lasai, nik deituko diot zure amari eta esango diot, ezin dezula berekin itzei, hori pasazaizulako. Ta orain zein behar dezu hor bakar-bakarrik eta telebista gabe. Ta Jokinek santzion, ba, ez dakit. Irakurtzen hasi beharko zean, santzionekanek. Boa, irakurri, bleh, nahi hori eta gustatzen. Ba, etxea garbitu, baita zerare, ez den inoiz garbitu eta guain hasiko naiz ni. Erratza pasatzen, ez, moldatuko naiz. Baina hortik bi egunetara, zegoen asper egin da, etzekin zerren, oso aspertutak. Ez zeuken ezer. Eta Maialenen logela sartu zen, aberrantz zehoz entretenitzeko bat zehon. Alde baten liburuak, beste alde baten makillajea, beste alde baten danta ritmikako zapatiak, esan zuen hemen ez dago, ez zerren eretzako. Desesperatuta. Handik aste batzutara, ja bukatu zen, virusan asuntoa, eta esan zuten, bueno, jazta, irten daiteke kalera. Orduan Jokinen familia, erabakizun, Laredotik, etxera tortzea segituan. Eta tetis hartu zenean ama, korrika baten Jokinen, ai, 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 Jokin, ai, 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 ondoan zaude! Eta Jokinek, bai, egon naiz, ba? Jo, ba, hemen bakar-bakarrik eta ezin irten kalera. Eta Jokinek esan zion, ez, ni irten naiz. Baina nola irten gozinen, ba? Debekatuta ze, hola, isuna jarri dituztela. Ba, ni irten naiz, Parisen izan naiz. Hala, Parisen. Eta Suezian ere, Sueziako faro bat ezagutu dut. Ai, ama, bere ama, ai, ama, Maialen, ekarri zazu termometroa. Umean burutik jota da, ekarri ez da hola ondo. Ta Jokine jarraitu gintzun. Lasai ama, baina hemen ingurun ebili naiz, Tolosako baserri baten. Han, Jose Martin izeneko tipu bat ezautuet. Ai, ama gola, ai, ai, eta Maialen alako baten, parrez kasizo, ja, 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 ja. Eta amak, baina zuk zeat egiten dezu, parre, ez aldezu ikusten bat mutikoa erotu intzaigula. Ez dara erotu, ama, hau ondo dao, irakurtzen ibilia. Zea ibiliko zan irakurtzen, ez da sekula hartu liburu bat eskutan da. Baietz ba, Maialen korreka bat ejuntzan bere logelara, eta handik liburu batzuk ekarri zitun eta santzion begira, ama. Paris, historiau Parisen gertatzen da. Eta betxu, hau da Sueziako faroa. Eta beste liburu hontan, Jose Martin izeneko euskaldun berri bat, Tolosako baserri batetara joaten da euskara ikastea. Da Jokinek, ha, Jose Martin tipo jatorra hoi, oso jatorra. Azela saitu hartu zuen bere amak, ikusi zuen,
ondo zegoela, Jokin eta irakurtzen ibili zela. Virusari esker eta mobilaren estandari esker, Jokinek jakintzun, ezagutuzun, zer zan irakurtzea. Eta ikasizun. Eta ikasizun. Eta ikusizun nola askotan ez dagoen etxetik irten beharrik, pertsona oso interesgarriak ezagutzeko, eta urruti daunden lekuak. Eta orain, ja, hemendik aurrera, Jokine gauero irakurri egiten du. PlayStationa lehenago itzali, logelan sartu eta irakurri egiten du. Eta bakizu zer? Ikaragarri gustatzen zaio. Eta gehien gustatzen zaio bakizu zer da? Ze. Liburuak inoiz ez diala bateriari gabe geratzen.